Urtero egiten den bezala, Zarauzko kirol patronatuak jakinarazi digu, abuztuan zehar igerilekuen garbiketarako eta mantenimendurako beharrezkoak diren lanen ondorioz, egun batzutan igerilekuak itxita egongo direla. Horrela, bi arrazi, hilaren 11 eta 14 bitartean, 4 egunetan, igerileku txikia itxita egongo da. Ondoren, txanda, igerileku ertainari helduko zaio, abuztuak 17 eta 18an itxiko dute, eta azkenik, abuztuaren 19 eta 20an, igerileku handiari helduko zaio txanda. Lan guzi hauek, bai garbiketakoak eta bai mantenimendekoak beharrezkoak dira. Urte garaia proposena hau omen da, beraz bertaratzeko asmoa baldin baduzue, gogoratu txandaka, 3 igerilekuak itxita izango ditugula ondorengo egunetan. Kirol patronatuak, herritarrei, eragozpenak barkatzeko eskatzen die, baina beharrezkoa den lana dugunez, hala hartu beharko dugu.